Altzak ez du bihotzi, ez gaztan berak ez urri, enian usten erraiten ziela, aitunen zemek gezurri. Juan, herrimina bihotzean. Eibar 1922ko ekainaren 23an. Ona, gizon hon bat zan, Juanito. Beran euskerian maitxe eban asko, besti hori be, hori zerakutsi eskuan. Gero zan, brize, liburu zalia, poesia zalia, gizon zalia, gustate jakon humanidadia, pilo bat, eta asko irakurtze eskuan, bain eri eta bain ere semeala beri be bai. Eta beti pres laguntzeko dan hori. Juan, sorterria, herrimina. Ni Juan San Martin naiz. Eibarren jaioa, 1922 urtean, San Juan bizpera egunez. Horregaitik jarri zidaten izena Juan. Eibarren ere goitarra, hau da, goipartekoa, eta horrek baduan bertan esan nahi berezi bat. Hiru kale nagusietako bat zen Elgeta kalea. Gurasoak aitaren partetik Eibarko jatorrikoak, eta amaren partetik jatorriz arabarrak baziren ere, Otxandion eta Abadinon biziak. Eta gu izatez, lau anai-arreba ginen, eta horietarik ni bigarrena. Gerran guretzat, gauzak aldatu ziren, familiako egoera zeharo aldatu zen, batetik, naiz da nik gerra neuk zuzenian bizi ez, bai parterik ez nuan hartu, baina bai kontsekuentziak. Gerratean errezen, bai etxea, bai aitaren lantegia, eta ezer gabe gelditu ginen. Eta Juanen jaiotetxea gerrak suntsitu zuenez, ondoren etorri zen eibartarrentzat ez ezik, euskal kulturarentzat ere hain garrantzizkoa izan den Mekolako etxea. Eibarren bihotzean Untzaga plaza emblematikotik gertu. Atan horretan, heldu zen eretzat soldautzarako garaia. Soldautza Madrilen eta Burgosen egin nuen. Lehen da bizi larri xamar ibili arren, gero ez ziren hain gaizki joan. Baina soldautza bukatu eta gero oroitzen naiz, handik atera nuen kontsekuentzia bat garrantzizkoa izan zela niretzat bizi guztirako. Soldautzan hartu nuen, hango giruak eta baita ere amari nola idatzi jakinezik, han hartu nuen euskararendako kontzientzia bat. Orduan sentitu zuen bizi-bizi eta oso barnean zeramala berak egunero erabilioi zuen hizkuntza. Euskara alegia. Garai hartan ekin zion bere kaxa euskaraz alfabetatzeari. Beraz ez da harritzekoa gertakizunaiek bizi eta jasan zituen edonori herrimina sortzea. Eta horixe gertatu zitzaion Juani. Juan San Martinek, Juanetok, bere kontura, jakimin aparteko batek erainda jantzi gizaeban bere burua. Irakurle amorratua zen, observadore zorrotza eta intuitiboa. Memoria izugarretxa eukan eta irakurri eta ikusteban guztiak geratzen jakon buruan. Juan Bihargina, autodidakta. Juan bere burua eibartartzat zeukan gizaki polifazetikoa izan zen. Juan San Martinek ez zuen unibertsitaterik zapaldu, baina bizitzako unibertsitatea gogotik astindu zuen. Horregatik titulu bakarra zuen, autodidaktarena. Bere lanakin batian ikasketak iluntzian, egin behar izaten dituen iluntzietan, lana bukatu eta ikasketak hasi. Eta hor
jarraitu nuen, oraindik armeria eskola irikitzeko zegoen, eta jarraitu nuen, nire espezializazio batzuk egin nahirik, lehen da bizi tornero, gero matrizeriak ikasi nituan, eta gero proiektista bezala bibili nintzen, baina teknika bidetik, nik gustora pasatzen nuen, lanak gustatzen zizidan, lan hori egia esan. Ideia horiek eta bestelakoak barreiatzeko lanetan, zenbat kilometro ez ote zuten egin lanean, bidaian, gordiniak eta Sinka 1200ak. Eskondu nintzen, eta, eskontzaren frutuz, bi seme izan ditut, Unai eta Oier izenekoak. Nik nire ogibidea nahikoa liberala neuken, saltzaile tekniko bezala, 19 urtez lana egin nuan. Eta 19 urte horietan, bataz beste 6-7 ordura lana egiten nuen ogibiderako, eta gainerako guztia gutxiene beste 5 edo 6 ordu egunero eskintzen nion euskarari eta euskal kulturari. Bestalde, nekez esplika daiteke Juan San Martinen ekimena haren ikur nagusietako bat aipatu gabe. Jakin mina edo berak zioen sortirria. Sortirri hori, ez dakit noizti datorren, baina usten dunik 16-17 urtekin Platonen elkarrizketak irakurri nituenetik kezka bat sortzen zait, eta gero ematen dit inpresioa munduan dana egiteko da, ez dakit, hainbeste gauza ikuste ditut egin beharrezkoak, aurkitu beharrezkoak, ikertu beharrezkoak. Juan zerbaiten jakin minak erakartzen bazuen, etzen sortirri hori asegabe geldituko. Nik Juan ez auture ban, Klub Deportiboan bitxartez, han egotek ginen dano, bakotxa bera lan egitzen, batzugu pelotakuak, eta eura de montaña, eta handik pixka barriketan egin, da bestia eta bar da, handik ez auture ban, eta niretako Juan izan da, gizon bat laguntasun barik aurre guztien da bena. Ez da izan hijo de papa, da berak egin da bendana, izan da beran sakrifizioak. Juan Euskaltzalea. Baina frankismoak bere debekuen makina pasatzen jarraitu zuen. Kultur basamortu hartan, Eibarko gazte askok mendia aukeratu zuten aterpe. Eibarko Klub Deportibo izan zen horren suspertzaile. Juan bazkide nabarmena izan zen Eibarko Klub Deportibon. Bertako presidentea izatera ere heldu zen 1962-63an. Juanek Euskal Herriko zein Pirinio, Alpe eta beste hainbat menditako tontorrak ezagutu eta gainditu zituen, eskalatu beharreko hormak eskalatu eta eskiatzen jaitsi beharreko maldak jaitsi. Bizitzan egia esan nik egiazki disfrutatu dut eskaladarekin. Deporte bezala iduritu zait nik bizi izan duenik ederrena dela. Batez ere ez mendi bat lortzen duzulako, baizik zeure baitan superatzen zeralako. Da nire superazioak hortik egin ditut, da hori izan da niretako olako eskola eder bat bizitzaren aurrian indartzeko nire almenak. 1961ean San Martin Harriko leizezulora ere jaitsi zen. Han ere gure Juanek bere ukitua, bere zigilua utzi behar. Izan ere, zuloan behera sokekin jaisteko erabilizuten txirrika, Juanek berak diseinatua izan zen. Juanentzat, trikuarri, kromletx eta bestelako aurkikuntzak oso tentagarriak ziren jakina, eta etnografia ere gogoko zuen. On Jose Miguel Barandiaran eta beste hainbat maisuren itzalean hasi bazen ere, laster hasitzen bere ekarpenak egiten. Juan San Martinek bere bizitzan zehar, poesia, bertsogintza eta bestelako gintza guztiak landu zituen besteak beste, baina dena ere etiketarik gabeko euskalgintza eta metodologia landuz. Zergatik baino zertarako euskalduna galdera maiteago zuen.
Esango nuke gizonak ezin duela hautatu nun jaio, ze hizkuntzatan, zer erlijiotan eta zer koloretako arrazatan. Beraz, hori berez datorkio noberak hautatu gabe. Ezautu bilan, 1950 Juan San Martín lagunentzako Joaito. Mendizale mailan, bai eskala eta espelo gizan, neurri hondiko gizona, nire profesore personala izen da, eta persona bezala oso kalidade hondikua. Nik esango nuke Himalaiako 14.000 baino berentzako nivel hondio izen duela berak. Juanito San Martinek hautatu ninduen aita bitxi gisa bere sarrera mintzaldia egin zuelarik Euskaltzaindian. Baina gero toki guziak ukan ditu Euskaltzaindian. Bai alde batetik Gipuzkoako ordezkari gisa, gero Jagon sailburu gisa, eta gero ere Euskaltzainburu orde izan da Juanito San Martin, beaz 40 urtez izan gara adiskide oso mindoak. Juan Euskaltzaina. Euskaltzaindian sartu zen gizaseme autodidakta hura, 1957an izendatu zuten Euskaltzain urgazle, eta 1964an Euskaltzain oso. Berehala izan zen akademiaren idazkaria. Euskaltzaindian idazkari 11 urtez izan nintzen. Gero diruzaina eta Jagon sailburua. Euskaltzainburu orde ere hautatu zuten 1988an, baina kargua hurrengo urtean utzi zuen, izan ere Euskal Autonomia Erkidegoko Ararteko izendatu zuten. San Martinen ekimenak eta itzalak aurrera pauso handiak ematen lagundu zuen. Gipuzkoako bertsolari txapelketak, alfabetatze kanpainak, ikastolen aldeko kanpaina, zeresanik ez gau eskolak. Aipatzekoa Euskaltzaindian egindako lana. Euskaltzaindian sartzearekin nik ez dakit ezer olako emaitzarik edo aportaziorik eman badut, usten dut garrantzizkoena izan zela, antolatu nuela batzordeetan lana egiteko era. Euskara batua dela eta 1968an Arantzazun hartutako erabakiek eta eginiko urratsek burua uste bat baino gehiago ekarri zioten Juani. Neukan itzala handi bat Euskaltzaindi barnean. Baina atan etorri zen batasunaren arazoa 1968an Arantzazuko bileretan. Arantzazuko bilera horietarako nik nire Euskaltzaindian neukan indar horrekin nire babes guztia eskaini nion Mitxelenari, berak markatu zezan batasunaren bidea. Euskararen borroka luzean, San Martinek Euskal Herriko giza eragileen artean gertatu oiziren kontraesanak nabarmendu zituen beti. Eta esan gero euskerak horren ondorioz asko sufritu arazi dit. Eta hori guztia, Euskalgintzan urte zailetan euskararen alde burubelarri aritu izan zen pertsona baten koherentziak ematen zuen zilegitasunarekin. Euskaltzaindia ere 40 urte baino gehiagoz, bere barnean eraman zuen erakundea izan zen. Bada zerbait. Gerra ondoren, Juan San Martinek sumatu zuen behartzula bere euskera mamitu eta sakondu. Orduan hasi zen bere klasiak hartzen, klandestino gisa, eta hala bere iritsi zen Euskaltzaindia esatia, bai Euskaltzain osoa, bai idazkaria, bai lehendakari ordea. Juan San Martini izor zaio, Jaizkibelen arkitutako lehen gizonen aztarnak. Juan idazlea. Gehiena idatzi dudana izan da, niri iduditu zeidana premiazkoa zela ezautzera ematea.
Juan San Martinek idatzitako guztia bi lerrotan laburtzea ezinezkoa da. Juanek poesia, herrigintza, itzulpena, bibliografia, artikuluak, novela, dena landu zuen. Lehendabizi erderaz idazten hasi nintzen, baina gero eusko gogoa Guatemalan hasi zenean, harek bizkortu nindun eta batez ere zaitegik eta beste zenbaitek euskeraz idaztera. Juanek bere herriko eta Euskal Herri osoko gaiak jorratu zituen. Landu ditut, enografia, landu dut, arkeologia zerbait, Barandiararekin hain zuzen, Barandiaren laguntzen nion, bera esiliotik etorri eta belaxe, azterketak egiten, kuebetako, arpeetako azternategietan, eta nire zaletasuna artea eta historia batez ere ziren. Eta existenzialismoak izan zuen guregan, niregan behintzat nolabaiteko eragina, horren lekukotasun bat nire poesietan dago. Nik idatzi nituen poemak. Bide hortatik joan dira, behintzat poemarik interesgarrienak. Euskal bibliografiagintzan Juanen lan eskerga txalotu beharra dago. Etnografiari buruzko lanen perspektiba zabala eskaini zigun. Hain zuzen, Euskal Herrian giza zientziak lantzeko bertoko unibertsitaterik etzen garaiaz ari gara. Hildo honen lekuko oso harrera ona izan zuten bi liburu idatzi zituen San Martinek. Zirikadak 1960 eta Eztenkadak 1965. Nire lehenengo liburua da liburuxka bat, hain zuzen Mogelen bizitza eta lanak zer ziren azalduz. Miresgarriak dira San Martinek bere lagun Min Toribio Etxebarria Eibartarraren liburuei egindako hitzaurreak. Aberatsak benetan. Juan San Martinek euskal idazleak katalogatu eta euren lanen laginak argitaratuta eginkizun estrategiko bikaina bete zuen. Uhin berri liburua etorri zen urren. 1964-1969 urteetako Euskal Olerkari Gazteen antologia. Eta gero, Serafin Basauri herrikidearekin batera, 61 idazleren lan laburrak bildu eta argitaratu zuen Egatxez antologia. 1980an literaturaren inguruan liburua etorri zen. Bestalde, hildo honetan aipagarria da betiko idazleen datu biobibliografikoak eskaini zituen Escritores Euskerikos liburua, 1978an argitaratua gaztelaniaz. Harreman sendoa izan zuen Gabriel Aresti olerkariarekin. Harri eta herri liburuari eginiko hitzaurrea baliatu zuen Arestiren obrari merezi zuen bultzada emateko. Juanen olerkigintza etzen edadura handia izan. Eta gainera, langintza hori itzalean geratu da nolabait, kontuan hartuta 1950ko urte ilunaietan, San Martinek Egiguren, Aunamendi eta batez ere Otxalar izenak erabiltzen zituela. Itzulpengintzan idazle askoren lanak itzuli zituen euskarara eibartarrak. Baina Salvador Espriu katalan poeta garaikide eta ospetsuaren poemak izan zituen gogokoen. Kazetari lan mardula egin zuen. Artikulu ugari idatzi zuen gaztelaniaz eta euskaraz. Hoja de Lunes da horren lekuko bat. Astero azaldu ziren zenbait urtez San Martinen idazlanak bertan. Eta bertan landutako artikuluek osatu zituzten Gogoz, Bidez eta azkenik Landuz 3 liburuok. Beraz, ikusten duzuen bezala, ezinezkoa da Juanek egindako guztia 4 lerrotan biltzea. 4.000 lerro beharko lirateke. Juanito San Martin gizon jakintxua zen, poesia ezagutzen zuen eta horregatik haren forma zaindua ziren. Gero bea ere irakurria zen, asko irakurri zuen bere bizizan, eta horregatik bere poesiak eta bere literatura badu halako ukitu formal bat, ukitu klasikoa dena esango nuke. Erabat gizaki zalea zen, eta horregatik zen poeta ona. Ararteko nahitzen aldetik, Juan San Martinetaz azpimarratu behar dut Euskadiko lehenengo ararteko izan zela, eta erakundea zutik jarri zuela, utxetik hasita eta inolako tradizio historikorik gabe.
Arartekoari zutoin edo oinarri sendoak eraiki zizkion, denbora zehar osasun onarekin iraun zezan erakundeak eta zorionez horrela gertatu da berari esker. Hori guztia gainera egin zuen bere bertute honenak erabiliz, apaltasunez, jakituriaz, eskuzabaltasunez eta taxuz. Juan Arartekoa. Juanek argi zeukan, planetakideen arteko bakea eta elkar ulertzea bultzatuko duen herrigintzak baino ez gaituela egiazko unibertsaltasunera eramango. Zer gara noragoaz galderari erantzuten saiatu zen beti. Eta hain zuzen, izaera, sentipen, bizikizun hoien ordain gisa izendatu zuten Euskal Erkidegoko lehen arartekoa. Uste gabe, etorri zitzaidan, orain duten kargo hau, arartekotza. Eta lehen da bizi nire zalantzak izan dituen kargu hartu ala ez, baina pentsatu nuen, nire bizitzan beste oportunitate bat izango nuela, hau da, gure herriaren alde zerbait egiteko, hori izan zen errazoi nagusia, baieskua eman eta horretan jarraitzeko. Giza eskubideen defentsa eraman zuen beti ikurtzat gure protagonistak bere bizitzan. Ezkaitu harrituko beraz, Eusko Legebiltzarrak 1989ko martxoaren 8an ararteko edo herritarren defendatzaile izendatzea. Bere ardurapean abiatu zen Aita Frantzisko Bitoriakoa giza eskubidei buruzko argitalpen bilduma. Eta esperientzia ona izan dut. Nik uste lana atsegina dela, ditugunak, larritsuak direnak, baina batez beste usten duzu gizonen alde edo pertsonen alde lan polita egiten duzula. Gainera, azken urtean, Europako Ombudsmanen Institutuko presidentea izatera iritsi zen. Hondarribiara aldatu zen Eibartik, baina hemen ere, ez da geldirik egongo. Beraz, Euskal Erkidegoko lehenengo arartekoa izan zen, harik eta 1985ean kargua utzi zuen arte. Hemen ere eredugarri izan genuen gure Juan. Juanito, nik ezautu nuan mendixan nolan itzan mendizalia, alkartu ginen behin, da zigina izketan, da gero nolak esan zian bera nola zela eitxe zitsuan konkursuak eta hola gauzak eta berak inazin itzan mendi alkartze ginen, da denpara guztian berak initzen itzan. Eskala egin biazanea, eskala egin biazete zian, da ni nintzen eskala horia, baina bera bai. Eta gero kuebetan ere lagundu nion pixkate marrazki batzuek eta etxen, da Juanito Eibar eta euskeriatik asko indegu. Eta asko posten naiz, herriko zeme kutsuna egin da belako. Juan zorrak kitatzea. Esan ohi zuen maiz sariei eta omenaldiei buruz Juanek, eta hala ere bere bizitzan zehar sari onespen, gorazarre, omenaldi eta aipamenak jaso zituen. Zailda neurtzen asko edo gutxi izan ziren, goizegi edo beranduegi egin zitzaizkion, baina gauza batago garbi, mereziak izan zirela guztiak, eta ongi mereziak gainera. Atzera begiratu eta San Martinek hain estimu handitan izan zuen liburuen mundua ukitzen duten ezkaien bat, honako hau da gure bidegileak ongi merezita jaso zituen sarien historia. Herri honek zor handia izan du Juanekin, eta alduen neurrian kitatzen saiatu da. Bidegile guztiak bezala, bide gurutze asko iragan ondoren heldu ohi dira noizbait bide hori burutzera. Juan ere heldu zen. Juan
Berandu bada ere, onartu honako gorazarre apal eta xume hau. Eibarko udaletxe honetatik, bere mekolako etxetik gertu, Juan San Martini gure adiorik bihozkorrena bidali nahi diogu. Ez dugu erraz ahaztuko berak utzitako usta. Salvador Espriuk esate zuen bezala, bakezko gizonak erkal ulertu behar dugu. Hori da Juanitok utzi digu mezua. Jakimina, lanerako gogoa eta euskaltzaletasuna. Eskerrik asko Juanito eta betira arte. Juan, adioa. Gizarteak iraungo badu, gizartean egongo bagera, bai sinisten dut etika bat behar dugula, etika bat errespetagarria, gizarte barruan deno konprometitzen gaituena. Eta horregaitik alkarri behar dugu tolerantzia, konprenditzeko modua, eta bakoitzak bere bidea marka dezala, beti bestiena errespetaturik, da nik uste dut hori dela, eta lagundu alkarri, batez ere lagundu. Arartekotza amaitu eta berak zioen bezala, Eibarren jaiotako Hondarribiarra bihurtzen da. Gazigetza izan zen kargu guztiak utzi zion sentipena. Hala ere etzen geldirik egon. Han hemenka hitzaldiak ematen eta bere ordenagailuaren aurrean eseri eta idazten jarraitu zuen. Beti zuen zeregin franko. Etnografia lanetan ere jarraitu zuen eta paper artean galtzen sarri. Hondarribia eta Bidasoa aldizkarietan idatzi zituen artikuluak, eta herriko Andre Mari Jasokundeko elizari buruzko ikerketa plazaratu. Azken urteetan eta ahal izan zuen bitartean behintzat, makina bat buelta eman zituen Malekoian zehar bere txakurrarekin. Ongi ezagutzen zuen bere txakurra, baita txakurrek bera ere. Juan San Martinen biografia laburrau amaitzeko, oraindik erantzun gabeko haren hausnarketa galdera dakargu ona berriro. Euskaldun zertarako? Hain zuzen hori baita Protagorasek aipatzen zuen ura. Gizona da gauza guztien neurria. Bere lurrari mun egitera beste gabe. Juan San Martin Hondarribian hiltzen 2005ko maiatzaren 30. Adio, Juan. Ikusi arte. Hondarribia 2005ko maiatzaren 30. Beti zuretzat ilarteraino gorputz darima guzia. Zuregatikan emango nuke pozik, bai nere bizia. Beti zuretzat ilarteraino gorputz darima guzia.